Ohiko euskal jendartean, etxe bakoitzak badu bere lehen auzoa, bai eta arau zehatzen arabera ezagutu beste bizpahiru ere. Lehen auzoa ez da baitezpada Elizarako bidean lehen tokian dagoena. Lehenago, auzo harreman horiek era berezi batez berpizten ziren, hiltzen norbaiten begiak hetsi eta ehorzketak arte familia bere baitan biltzen zenean. Lehen auzoa gurutzearen bila zijoan Elizara eta buru has etxera zeraman, handere xerorak bere aldetik hilezkila jotzen zuelarik. Hilganbaran zendua garbitu eta lehen auzo emazteak beste emazte batzuek lagundurik, okazio horretarako armairuan atxikia zen hil mihiseaz estaltzen zuten gorputza. Zendua behindikatzeko ur bedeinkatua eta erramua mahaian ezartzen zituzten. Kadira batean, lehen auzoak ekarri kurutzea ere ezartzen zuten. Azkenik, ispilua oial batez estaltzen zuten, zeren ez baitzen hilaren isla ikusi behar, biziaren itxura hori eskutatu behar zen. Lehen auzoak, familiarekin batera, abisatu behar ziren pertsonen zerrenda finkatzen zuen. Berak betetzen zuen zerbitzu hori, baina bere alaba igor zezakeen, herri barneko etxeak abisatzera. Ahaideak, beste auzoak eta adiskideak bisita egitera etortzen ziren. Familia dolu jantziak prestatzen ari zen bitartean, auzoko emazteek hilotordua antolatzen zuten eta auzoko gizonek elkar aditzen etxaldeko lanak segurtatzeko. Elizara zijoan aukuaren baitan, lehen auzo gizonak gurutzea zekarren berriz eta lehen auzo emaztearen gain zen argizainaren premiazko betekizuna. Saskia handi batean, bere etxeko eta beste lehen auzo etxeetako doluezkoak zeramatzan.